Hamarkada erabaki horrean gaude. Gaur hartzen ditugun erabakiek biharko gizartea baldintzatuko dute. Iraunkortasuna aipatzean ekologia datorkigu burura eta bada hori baina askoz gehiago ere. Izan ere, iraunkortasuna transversala da. Ingurumenaz haratago arlo sozial eta ekonomikoa ere hartzen ditu. Aurpegi anitzeko erronka da. Agenda publikoaren erdigunean kokatzen da iraunkortasuna, Europatik hasi eta gure erkidegoraino. Horrek baldintzatuko ditu etorkizuneko negozioak handi zein txiki, eta beraz, enpresen estrategian ezinbesteko zutabe behar du izan. Nola hezur mamitzen da ordea iraunkortasunaren aldeko apustua. Mahai inguruan sakonduko dugu Mondragon Korporazioaren parte diren ordezkariekin, Rosa Karabelekin, Iker Alberdirekin, Xabier Egibarrekin eta Ibon Anterorekin. Erronkaren dimentsioez jabe, bakoitza bere alorrean, guztiak baitaude prozesu eraldatzaile honetan murgilduta. Iker, Xabier, Ibon, Ibon. 2021-2024 epe estrategikoa, kooperatiba balioekin batera, erronka berriak dakartzana. Ikusten dena da, enpresen rola gizartean aldatzen ari dela, nolabait ditugun erronken aurrean, gu sortzaile garen heinean soluzioaren parte ere izan behar garela, eta epe luzerako eraldaketak ekarriko ditu honek, beraz, ez da orain moda bat, bizik geratzeko etorrian zerbait, ez da. Hain zuzen, printzipio eta balio kooperatiboekin bat eginez, ez da. Nolabait, iraunkortasunaren markoari haiek ematen baitiote, zentzua eta norabidea. Baditugu balioan jarri beharreko berezko elementuak, baina baditugu ere aurrera begira erronka berriak, eta hori jasotzen du nolabait 2021-2024 politika sozioenpresarialak. ¿Cómo afecta la Agenda 2030 a Eroski? La estrategia de Eroski está muy ligada y muy relacionada a los 17 compromisos de desarrollo sostenible, ¿no?, de dicha agenda. Entonces, por ponerte ejemplos, pues por ejemplo, el año pasado hemos sido capaces de canalizar en torno a unos 14 millones de euros para acciones solidarias, ¿no? O también puedo decirte que hemos sido pioneros en la incorporación del Nutri-Score en nuestra marca propia y previamente habíamos incorporado el semáforo nutricional también como pioneros en nuestro sector. Eguneroko lanen ere bezeron exigentzia geroz eta gogorragoa eta nabarmenagoa da. Hor ziurrenik hasiera baten automozion notatu da gehien bat eta nabarmena horri izan da, baina beste sektoretan ere gure bizion adibidez hotel kataiak, supermerkatu kataiak geroz eta exigentegok die eta hor beharra ikusten dugu eta geroz eta gehiago, Rosak esate zuen bezala, enpresa txiki eta hundigoek geroz eta bete behar gehiago izango dituzte arlo hortan. Finantzaren mundua iraunkortasunak ere baldintzatzen du? Bai, nik bi arlo nabarmenduko nituzke, ezta? Alde batetik finantza sisteman daukan eragina, guregan daukan eragina, baina gero finantza sistema berak orokorrean daukan eragina, ezta beste sektoretan daukan eragina. Eta zergatik esaten dut hau. Pentsazazue, Europako erakundeak ari direla ikusten eta kudeatzen sistema finantzeroa, flujo finantzero guziak mugiarazteko eta ekonomia bera aldatzeko, ezta? Beraz, kontziente izan behar gara horretaz kooperatiba guztiak, ezta? Nolabait banketxe guziak eta finantza sistema guzia mugituko dela, eta bere flujo horiek bideratuko ditula iraunkortasuna lantzen den toki haietan, ezta? Eta hori nik uste mezu oso garrantzitsua dela. Eta Mondragon Kooperatiba horretan ari da dagoeneko? Bai, hori da, maila ezberdinetan. Lehenengo maila batean, honen inguruko ezagutzan sakonduz, kontzientzia sortuz, eta nolabait ikustaraziz, hau ez dela sektore jakin bati edo kooperatiba handiei bakarrik dagokien zerbait. Baizik, enpresa eta kooperatiba ertain eta txikiei ere eragingo dien zerbait. Eta iraunkortasunak badu loturarik lehiakortasunarekin? Dudik gabe, Nerea, gure bezerok hau eskatzen dutenetik bete beharreko zerbait da, eta esaten izan bezala enpresa guztiek izango dugu. Nire ustez hau da, 80. hamarkadan kalitateko sistemak eta ziurtagirik sortu zienen bezala iraunkortasunare era beren gehatzeko dago.
Azkeneko plan estrategikoan, sostengarritasuna, iraunkortasuna hor dago, gure programa bat bezala, baina orain bertan ari gara hori berri ikusten, eta indartzen, ze usten dugu, datorren urtetari begira, hori gehiago landu behar dugula bai. Nosotros, la estrategia relacionada con la sostenibilidad está concretada y estructurada en 10 compromisos. Son 10 compromisos que además hemos comunicado tanto interna como externamente en el 2018, que son además los que guían toda nuestra estrategia en materia de salud y sostenibilidad, que de cara al exterior tienen suma importancia, pero sobre todo de cara al interior también tienen muchísima importancia, ¿no? Bi hitzetan, zer da iraunkortasuna zuentzat? Kooperatiben lehiakortasuna. Compromiso y trabajo. Nik esango nuke saihestu ezinezko erronka daukagula aurrean. Erronka berrien aurrean aukerak eta erantzunkizuna. Zuek entzun da, zalantzarik ez da eraldaketa sakonen garaibetean gaudela, arrisku eta aukera berriak dakartzan sasoia da. Gauzak horrela, Mondragonek orain hartu behar ditu erabakiak, joko zelaitik kanpo ez gelditzeko beranduago. Alegia, ahalegina orain egin behar da, etorkizuneko aukerak bermatzeko. Bide horretan, agenda publikoak markatuko ditu, baldintzatuko ditu, etorkizuneko negozioak eta prest egoteko epe luzeko estrategiak beharrezkoak dira. Ahaztu gabe noski, Mondragonen kooperatiba izaerak ezaugarri bereizgarria ematen diola eta balioan jarri ditzaken berezko elementu asko dituela. Hitz gutxian esan da beraz, hazia orain erein behar da beranduago, etorkizunean fruitua jaso ahal izateko.